Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan egongo da gurekin Areta Lorea Euskara Abenturako antolatzailetako bat eta bestetik Mikel Baztan, Noaingo udaletxeko ingurumen saileko arduraduna. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak dioenez, desazelerazioak ondoa jodu Nafarroan eta 2020an hazkunde gehien izanen duen komunitatea izango da. Argazkian, Osasunako heroiek Iruñea hartzen dutela dio, eta artista anonimo batek kaleetan ezarritako irudiak ageri dira. Horretaz gain, gehiengo progresistak zergen politika babestu duela dio Notiziasek gaurko azalean. Baita, gaur, hartzapezpikua 1958an Maristetan abusuak jasan zituen gizonarekin elkartuko dela ere. Bestalde, Boris Johnsonek gehiengoa izango lukeela esaten da, urtarrilean bere Brexita ezartzeko. Eta bukatzeko, Arandinako jokalari hoiei 38 urteko zigorra ezarri zaiela bortxaketa egotzita. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu. Gobernuak Navarra Sumaren neurri fiskalak onartezinak direla uste duela eta Euskal Herria Bildurekin negoziatzen duela dio albiste nagusiak. Argazkian, Nafarroa markaren aldeko apustua ageri da, atzo egindako ekitaldi batean. Bestalde, Paris 375ek 100.000 euro lortzen ez baditu otsailean itxiko duela dio Diario de Navarrak gaurko azalean. Horretaz gain, Sánchezek bere lehentasuna eskerrarekin akordio batera heltzea dela argi utzi duela ere esaten da azal honetan. Gainera, galdeketek Boris Johnsoni 86 eserlekuko abantaila ematen diotela ere irakur dezakegu. Eta bukatzeko, gorria borrokalariak beka berreskuratu dezakeela aipatzen du komunikabide honek. Gara egunkariarekin goaz. Titularrak pentsionistek instituzioi ekintzara pasatzeko eskatu dietela dio. Argazkian, Azurmendik generazio eta tradizio politikoak batzen dituela dio. Horretaz gain, Sánchezek torrari baino lehen Urkulluri deituko diola dio Garak gaurko azalean. Euskal Erkidegoko aurrekontuak direla eta emandako ondorioak ere dakartza azalean Garak. Dimisioak antikapitalistaken eta elaren kritika gogorra Elkarrekin Podemosekin egindako akordioari. Bestalde, Britaniarrek Brexitera transizioa nola egingo den zehaztu dutela irakur dezakegu. Baita Evo Moralesek errefuxiatu estatusa eskatuko duela Argentinan. Bukatzeko, Hungaria, Txekiar Errepublika eta Polonia Bruselaseko itun berdearen aurrean mesfidati agertu direla esaten du Garak gaurko azalean. Berriako azala ikus dezagun. Titularrak iparraldean bezala hegoaldean pentsioen krisiari erantzutera dei egiten dutela dio. Argazkian aldiz, Jose Azurmendiri buruzko kongresua ageri da Donostian, eta kulturaz, nazioaz, estatuaz, pentsamenduaz, ezkerraz, feminismoaz eta askoz gehiagoz jardun zutela biltzen du berriak. Horretaz gain, Galdames Castro Andreen Mundu Martxako Amerikako koordinatzailearen hitz batzuk dakartza azalera. Hezkuntza, ura, osasuna, dena pribatua dela dio Txilen. Eltze bero bat zela eta lehertu egin dela. Beste gai batzuei ere eskaintzen die tokia. Adibidez, Amerikan aurki daiteken euskal kolonoen kromosomari. Bestalde, gure eskuk estatus berriak erabakitze eskubidea gauzatzeko era jaso behar duela adirazi duela jasotzen du berriak azalean, eta Pedro Sánchezek Euskal Herria Bildu mintzakide gisa aitortu duela aurreneko aldiz. Ekonomia arloan kotizazio debaluatuaz mintzatzen da. Gizarte segurantzaren huts batengatik legez dagokiena baino gutxiago kotizatzen ari diren etxeko langile askoren kasuaz hain zuzen. Bukatzeko, Nafarroak Europaren hizkuntza aholkuak betetzen ahaleginduko dela ziurtatu duela dio egunkariak. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Iruñerriko uholdeei eskaintzen die. Argaren emaria 10 aldiz biderkatu baita 12 ordutan. Beste bi albisteak ere gai honen inguruan aritzen dira. Batek Atarrabian suhiltzaileek pertsona bat ebakuatu dutela dio, eta azkenak ibaiak Atarrabian gainezka egin duen modua erakusten du bideo baten bitartez. Pasa gaitezen orain gaurko eta asteburuko eguraldiak ikustera. Gaur, orduak pasa ahala, egoerak hobera egingo du. Goizean, atertzera egingo du, baina ekialdeko eskualdeetan oraindik ere euria egiten jarrai dezake, bereziki Nafarroa iparraldean eta iparralden.
Arratsaldean ere busti dezake, baina eguna amaitzerako guztiz atertuko du. Goizean goiz haizea indartsu ibiliko da denean, baina bereziki kostaldean. Arratsaldean ahultzera egingo du. Temperatura maximoak pixka bat igoko dira. Bihar abenduaren 14 larunbata, giro lasai eta atsegina espero dugu. Lehen orduetan hodei multzoak ikusiko ditugu, baina desegiten joango dira goizak aurrera egitearekin batera, eta ostarteak ere zabalduko dira. Arratsaldetik aurrera goi hodeiak ugariak izango dira, baina ez dute euririk utziko. Hegoaldeko haizea ibiliko da, aurreko egunean baino indar gutxiagorekin, eta temperaturan ez dugu aldaketa handirik espero, berriz ere balio nahikoa suabeak neurtuko dira. Igandean, guregandik hurbil izango den fronte batek hodeiak ekarriko dizkigu. Hodei gehien mendebaldean pilatuko dira, eta ez da baztertzen bertan tarteka euri pixka bat egin dezakeenik. Ekialdean, hodeitza saretuago egongo da. Hego haizea ibiliko da eta temperatura maximoak antzekoak edo apur bat baxuagoak izango dira. Ikusitzagun orain gaurko efemerideak. 1816ko abenduaren 13ean, Werner von Siemens alemaniar ingeniaria jaio zen. Egun berean, baina 1954 urtean, Vasili Kandinsky errusiar margolaria hil zen. Eta bukatzeko, 1995ko abenduaren 13ean, Camilo José Celak Cervantes saria jaso zuen. Euskara Abenturako elkartekidea den Areta dugu orain gurekin hemen platoan. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ba, ongi, bai. Aurtengo Euskara Abentura prestatzen. Bai, hasi gara jadanik, hasi ginen eta jadanik izen ematea joan den ostean ireki zen. Beraz, berriz martxan da hurrengo edizioa, ez? Izen emate ireki arte, beti da horre antolakuntza, benga bai, eta hori badakigu eginen dela berriz. Eta ezagutzen ez duenarentzat, nola azalduko zenuke zer den Euskara Abentura? Euskara Abentura egia esan hitz gutxitan azaltzea zer den zaila da, ez? Eta geroz eta gauza handiagoa gainera, horrela izateko asmoarekin sortu zelako, ez? Baina horrela labur bilduz da espedizio bat, gazte espedizio bat, 120 gaztez osatutako espedizioa, Euskal Herri guztia zeharkatzen duena, eta helburu dituenak euskararen erabilera sustatzea, gero ingurumena ezagutzea, euskal gazte sare bat sortzea eta balore positibo batzuk garatzea edo lantzea espedizioan zehar, ez? Ingurumenarekiko errespetua, genero berdintasuna, bizikidetza, holako balore batzuk. Eta nola erabakitzen duten hau sortzea? Espedizio sortu zen, orain dela ja 3-4 urte, erran denuke, Gasteiz inguru eta Bizkaiako gazte batzuen artean, eta Gipuzkoarrak ere baziren, eta haiek euskalgintzan arituak ziren eta egin zuten bidaia bat boixe euskal jaialdira eta hori ziren aipatzen nola euskararen erabilera geroz eta palagoa zen edo etzen izaten alzen bezainona jakintzari konparatuz. Eta orduan, haietako batzuk ibilia ziren rutak etzal espedizioan. Eta orduan, beraiei pertsonalki espedizio horrek markatu zien, ez? Eta esan zuten, bikaina litzateke horrelako aukera bat ematea Euskal Herriko gazteei, horrelako espedizio bat bizitzeko, ez? Eta pixkat hortik tiratuz, proiektua landu zen, eta bi ideia horiek sustatuz, ez? Gaztentzako esperientzia indartsu bat izatea eta euskararen erabileraren bultzatzaren gogo hori Euskara Abentura sortu zen. Beraz, hasi zen lagun talde bat, ideia bat bezala? Bai, hori da, lagun talde bat, lehendabiziko pausoa izan zen elkartea sortzea, eta gero, astea kalkulatzen zelako aurrekontua beharko zen horrelako proiektu bat sortzeko, eta diru laguntzak bilatzen astea.
Orduan, bueno, izan zen, atezate joatea, atezate joatea eta dirua eskatzen hastea ezker eskuin. Gaur egun diru laguntza toki ezberdinetatik jasotzen dugu, bai enpresa edo banku pribatuetatik eta baita diru laguntza publikoak, Nafar Gobernua, Eusko Jaurlaritza, baita Euroeskualdetik, udalerrietatik ere, Bilbo, Getxo, Donosti, Gasteiz, baitugu diru laguntza initz eta horrek egiten du, espedizioa nik uste dut luxu badela, ze da hilabete osoko espedizioa eta doainik da. Diru laguntzei esker, lortzen da gazteek deus ordaindu beharrez izatea, eskatzen dugu berme bat, konpromisu txiki bat hartzeko, baina gero hori itzultzen dugu. Eta orduan gazteek, salbu erosi behar duten materialak, koltsoneta bat edo zerbait egiteko edola, ez dute ezer ordaindu behar. Orduan zentzu horretan, nik uste dut lujua dela, nork nahiko luke hilabete bat, ezker eskuin ibiltzea, egunero gutxienez 3 ekintza ezberdinekin eta janaria eta lo egitekoa eta dena ordainduta, hori, Beraz, hasieratik lortu zenuten babesa, alde hortatik? Bai, kostatu zen lan handia izan zen, baina nik lan taldea egia esan izugarria da eta elkartekideak sekulako indarra zuten garaian, orain ere badugu, baina garaian sekulako indarra bazegoen eta gogoa, eta horrek nik uste dut lortu zuela proiektua aurrera ateratzea, Ikusi zuten zerbait interesgarria proiektu honetan? Pentsatzen dut bai, horrela izango zen, bai. Eta gazteen aldetik nolako harrera izan zuen? Adibidez, lehenengo urtean zaila izango zen, zer den jakin gabe? Karo, haiek ez zekiten eta guk ere ez genekien nolako harrera izanen zuen proiektua, Orduan, hasieran egia esango izut, beldurra eta esatea, zertan sartu gara eta hau aurrera aterako den, Ez zen inola apuntatzen? Hori da. Eta apuntatu ziren, lehendabiziko edizioan 110 postu eskaini genituen, 120 eskaini beharrean, eta izen eman zuten 120tik gora, 150 piko, orain ez naiz horitzen zehazki izen bat jende, baina pasatu zen espektatibak edo gainitu ziren, eta orduan kopuru 110ak joan ziren. Eta urten ez dakit, urten pasatu da jaso genituen lan bikoitzak eta izen emate bikoitzak. Eta plaza kopurua? Eta plaza kopurua 120ra igo da. Aurten mantenduko da ere, 120. Gero 120 pertsona mugitza, 110 pertsona mugitzea lehendabizik urtean ikusi genuen ze zailtasunak ekartzen zituen, 120 nik uste dut ongi dagoela, baina ez dakit askoz gehiago logistikoki ere gauza komplikatzen ditu, orduan, momentuz behintzat ez dugu aipatu gehiago izango garenik, Beste hilabete batean edo... Hori da, bigarren txanda batean Euskal Abentura puntu bi edo ez dakite nola egin beharko zen. Berez da, hilabete bat, beti uztaila? Beti uztailan, bi urtetan hori da. 30 edo 30 batetik 30 Maulen hasi zen aurrek urteetan eta Getxoraino. Doneiako bidea egiten dugu, gutxi gora bera, berba ez etapa guzti da, baina gehiena zentzu batean edo bestean. Eta dira, guztira, 700 piko kilometro, eta oinez egiten ditugu 400. Gero badira 2 etapa non autobusa hartzen genuen. Berbada urten egonen da ibilbidean aldaketatxoren bat, orduan ez dakit zehazki berdina izanen den, baina aurreko 2 urteetan hori zen, 700 kilometro eta 400 kilometro oinez. Egunero 21 kilometro edo gutxi gora bera. Eta ibilbidea, adibidez, nola aukeratu zenuten edo? Done Jakue bidea jarraituz edo izan zenuten beste arrazoiren bat? Genituen helburu batzuk zirela alik eta eremuz eta zabelena ezagutzea, noski. Gero hiriburuetatik pasatu nahi genuen, bai ala bai, hiriburu guztietatik. Aurten ere horrela izanen da.
Eta gero nahi genituen ere UNESCOk gizateriaren ondoari izendatutako tokiak ezagutu Euskal Herrikoak behintzat. Orduan, toki horietatik bai pastu izan garela beti, ezta? Añanatik, Añana oraindik ez da, baina bai hola toki esanguratsuenak, ez? Hoiek bai bisitatu ditugula, eta gero baita ere horri lotuta, Doniagoko bidea ere gizateriaren ondarea da, horregatik aukeratu genuen, eta baita ere, azkenean, zeharkatzen du Euskal Herria, dago bidea egina dago, zeharkatzen ditu oso toki politak, ez? Eta segitzen du hiriburu guztietatik, oso pixkat enkajatzen zuen gure helburuekin, Doniako bidea. Orduan, horrela izan zen. Eta Euskal Abenturan parte hartzeko ze baldintza bete behar dira? 16-17 urte izatea, 2003-2004 urtean sortuak. Gero euskera hitz egiteko erraztasuna edo zailtasunik behintzat ez izatea. Hau da, taldea ez behartzea erderaz hitz egitera, ez? Eta esango nuke, gero izen ematea, hori da baldintza, izen ematea, eta lan bat eta motivazio gutun bat bidaltzea. Eta zer lan mota biladik behar da? Bai, lanak urtero hautatzen ditugu 3 gai, gero espedizioan zehar lantzen saiatzen garenak, baita ere, zenta ekintzak antolatzen ditugu espedizioan, orduan lanak horiekin lotzen ditugu. Eta orduan 3 gai proposatzen ditugu, aurten izango dira alde batetik emakume sortzaileak, Euskal Herriko emakume sortzaileak, Euskal Herrian eta munduan ez, orokorrean emakumeak beti sortu izan du, arlo askotan ez, baina barbada izan duen ikusgarritasuna edo ez da hain ezagutua ez, eta egiten dena, naiz eta ikusgarritasunik ere ez izan, ez da oso ezaguna ez, orduan pixkat hori lantzeko bidean, emakume sortzailea ez, gero bada baita ere plastikoen inguruko gaia, plastikoa naturan, orain ikusten dugu ez, sarraskiari garen egiten lurrean, eta horri lotuta ere pentsatzen genuen zela gai interesgarri bat, pilpilean dagoena gainera, eta agian gaztei interesatzen altziena ez, lantzea. Eta gero azkenekoa, beste gai bat, muga gaindituz, ditugu muga gaindituz, integrazioa bidean, pentsatuz baita ere gizartean badagola jende hainitz edo gaudela, ez dakit non dagoen muga ez, justoki, jende asko gaude, dozein motatako mugak ditugunak, izan daitezke fisikoak, mentalak edo dena delakoak, eta zer egiten dugu gizartean ez, horiek integratzeko, horiek barneratzeko, muga horiek hausteko, eta gizarte osatu eta lotu bat egiteko, ez? Orduan horri lotuta, ea gaztek ere nola landu dezaketen kontu hori, edo berbat testigantzak hartuz, ezagutzen duten jendearena, praktikoki ze neurriak hartu daitezkeen zenbait muga gainditzeko, edo holako... Gai horien inguruan bakoitzak erabakitzen du ze lan mota egiten duen? Hori da, bai. Lana berez librea da, gai horien inguruan beti ere? Hori da, bakoitzak erabakitzen du, guk ematen ditugu ideia batzu, baina librea da, bakoitzak duen gogoa, eta nik uste dut importanteena da ez egitea klaseko lan bat bezala, egitea lantxo bat disfrutatzeko, bakoitzari gustatzen zaionarekin, zenta gainera ematen dugu aukera bakoitzak nahi duen formatuan eta nahi duen moduan egiteko lana ez, izan daiteke lan musikatu bat, edo izan daiteke plastiko bat, kuadro bat, edo nik zer dakit puzzle bat, edo zein gauza, oaintxe bertan bururatzen zaiena, edo goga trebeak baldin badira nik zer dakit josten, agian egin daiteke ez dakit nik jantzi bat lotuta plastikoaren erabilerari edo birziklatuz zenbait material, ez dakit. Bururatzen zaien. Hori da, bururatzen zaiena, bai.
Jo, lan hauetatik suposatzen dut beste urteetan ere gauza interesgarriak aterako zirela, ez? Bai, ateratzen ziren gauza polita, bai. Gero ara esan bezala, ez du behar izan sekulako lana ere. Batzutan gazteek galdetzen dute kezkatuta, baino lana eta zaila da ez dugu denborarik. Nik uste dut importanteena dela saiatzea, ez? Eta gero ikusita, zenta azkenan denak berdin daude, azterketak dira, estraskolarrak, gogoa balima daukazu ez, izena eman, lana egin eta lantxo bat egin, eta ea zer gertatzen denez, horrekin ez da ezer galtzen. Eta ara, bai. Eta gero nola baloratzen dituzue lan hauek, ze pertsona batzuk kanpoan gelditzen dira, ez? Bai. 120 plaza izan da. Bai, karo, hori da, guk nahiko genuke denak joatea, ez? Helburua da saretzea euskal gazteak edo alik eta gehienez, orduan guk nahiko genuke dena joatea, baina ez da posible, ez logistikoki, ez diru aldetik, orduan nolabait selekzio bat egin behar da, ez? Eta hori egiten du arduratzen da egitea zeusu ikaskuntza. Laguntza handia eskaini digute azken 2 urteetan, eta lanak hartzen dituzte haiek, ebaluatzen dituzte, nota bat jarri, gero baita ebaluatzen ditugu motivazio gutunak, eta horren arabera sartzen zara proiektuan edo espedizioan edo ez. Eta gero hartzen ditugu kontuan baita ere tokikoa saiatzen gara populazioaren ratioak errespetatzen, Bizkaitarrak beti joaten dira pixkat gehiago, Nafarrak eta Arabarrak, Nafarroatik uste ratioa dela 20 piko, hortxe, Araban pixkat gutxiago, Gipuzkoan, ratioan, populakuntzaren ratioan arabera aukeratzen ditugu ere gazteak. Baita, suposatzen dut, gero egongo direla desberdintasunak, ez? Agian, probintzia batzuetan gazte gehiago animatuko direla beste batzuetan baino, edo ala hori ez da gertatzen? Bai, gertatzen da, bai, adibidez, hori da, iparralden orengoz, pixkat gehiago kostatzen da gazteak animatzea. Lehendabizik urtean egon ziren 3, eta bigarren urtean egon dira okerraz balimanago 6. Orduan, hor gaude, motibatzen diren alik eta gehien, eta bai, guk nahiko genuke, hori, proportzioak mantentzea, ez, populakuntzaren proportzioak behintzat, horiek mantentzea. Eta egiten ari zarete kanpainaren bat, edo ez dakit eskoletara, edo informazio hau nola zabaltzen dugu. Sare sozialetatik, eta gero baita ere, gaur egun espedizioan 2 liberatu daude, elkartean 2 liberatu daude, ari direnak lan egiten proiektua aurrera emateko, eta horietako bat ibiliko da eskoletan, erran nuke urtarria eta otsailean ibiliko da Euskal Herriko eskola guztietan, guztietan agian ez gara iritsiko, baina alduen guztietan, instituto askotan behintzat, gazteak animatzen eta informatzen batez ere, ez, behintzat aukera inork ez galtzeko, gero nahi ez duenez bali madioten, ez joate ez, baina behintzat informazioa pasatzeko eta... Urtetik urtera geroz eta ezagunagoa da, ez? Ahoz-ahozko komunikazio hori. Bai, hortaz hartu gara, guk esan alduguna baino gehiago egiten duela gazteek esaten dutena, hori argi dago, ez? Ez da berdina esperientzia batek propio bizitzea edo norbaitek kontatzea hau oso ongi dago edo esatea ni egon naiz, han egon naiz eta benetan bikaina da, ez? Ez da berdina, orduan, eta gainera gaztea izatea kontatzen dizunak. Orduan, argi dago ahoz-ahokoa eta lehendabiziko urteko gazte horiek motibatu zituztela lagunak, ezagunak eta pentsatzen dut aurten ere horrela izango dela, eta hori da politena nik uste eta lortu nahi genuena zen ez bakarrik espedizio bat eta espedizio horretako gazteak, baizik eta urtez urtekoen arteko sareak eta nik uste dut gertatzen ari dela, ez? Eta mantentzen ari dira, gero... Harremanak, bai, hori galdera ona, oraindik 2 urte pasatu dira esateko harremanak mantentzen diren edo ez.
nik imaginatzen dut, karo, 6-7 urte, oraindik oso gazteak dira alde batetik, baina beste aldetik ere ez hainbeste, ez? Orduan, nik uste dut interesa duten guztiek, harremanak mantenduko dituztela. Beste batzuk, seguraski desagertuko dira, baina batzutan, adin horretan ere egiten dira diskretetasunak bizi guztirako, ez? Orduan, bai. Eta esperientzia bizi duten gazteek positiboki baloratzen dute, ala? Bai, hori zalantzari gabe, bai. Badago esperientzia negatiborik, ala? Imaginatzen dut baietz, barbade ez dituzte inpatzen egin beste ez, baina, lehenengo urtean, nik uste dut bigarren urtean baino gehiago, ez, azkenean lehenengo urtean izena eman zutenek ez zekiten nora joaten ziren, zekiten ze izanen zen hori, eta orduan batzuk nik uste dut ez zutela topatu nahi zutena edo ez, orduan bai egia lehenengo urtean, batez ere lehenengo astean, zenbait pertsonek utzi zutela espedizioa, baina gero aurten adibidez, nik uste dut arrakasta izan duela gazten artean, eta oso gutxik esan entzutela, gaizki pasa dut, nik uste dut ez duela inork esan ez, baina ez lukela errepikatuko. Momenturen bat gogorra? Momentu gogorrak badira, bai, hori seguro. Azkenean egun asko dira, ibili behar da, kirola egin behar da, oinak nekatzen dira, eta momentu gogorrako mien artean badira, baina oso talde, ezakit nola esan, familia bat osatzen da, orduan babes handia dago bai lagunen aldetik eta baita hezitzaileen aldetik eta nik uste dut momentu zai horiek bizitzan bezala ez lagunduta zaudenean erresago egiten dira, adibidez batek bihurritzen du orkatila eta ezin ditu egin etapak denbora batez, edolako gauzak hori bai gertatzen dela ez, eta baina taldeak egiten du, giroak egiten du, eraman erreza dela, nik uste. Eta egiten dituzuen ekintzak, zakitzen motatakoak dira, esan duzu, urrengo edizioan, 3 gai hauen inguruan izango direla, ez? Bai, hori, urtero proposatzen ditugu lanetan 3 gai egiteko, eta espedizioan zehar, arratsaldetan, ekintzak egiten ditugu, ez? Eta ekintza horiek bideratzen ditugu 3 gai horietara. Adibidez, joan den urtean, oroitzen nahi zen, erritmoa izan zen gaietako bat, beraz, etorri ziren batukada bate sortu zen espedizioan, eta saiatzen da hori lotura ezberdinak egiten gaiekin, hori da kontua. Orduan, arratsaletan egonen dira kontzertuak edo tailerrak, ez dakit nik oraintxe bertan ez dugu prestatua, poliki-poliki joanen gara gauza batzuk argitzen, ez, data hurbildua dela, nahiz eta nahi izaten dugu sorpresak eta gorde espediziorako, eta dena baldin badakigu ez da. Orduan, ez dakit izan daiteke adibidez, egun batez muntatzea tailer bat, etxeko plastikoak eta nola berrerabiltzeko adibidez. Hori izan daiteke tailer bat, ez? Iaz egin genituen baita ere tailerrak generoaren inguruan egon ziren zenbait tailer. Gero hori da ere espedizioaren helburuetako bat, ez? Generoaren berdintasuna. Kirolen ingurukoak ere egin ditugu, ez dakit oraintxe bertan. Eta ekintza hauen helburua zein da? Zerbait ikastea, ala ongi pasatzea, ala guztia? Dena batera. Denetariko pixka bat. Batzuk izaten dira oso hezitzaileak edo oso hezitzaileak, eta beste batzuk izaten dira momentu on batzuk pasatzeko, ez? Masaje tailerra adibidez. Ikasten da, seguraski, baina baita ere, hon egiten du gorputzean, eta ez, orduan gainera ibili eta gero eta ez dakitzen bat egun, ez da inbeste ikasteko, baizik eta arratu hon bat pasatzeko, ez, edo adibidez, asisko etorri izan da espediziora askotan, hori izan dela berba gehiago hezitzaileagoa, kontatzen ditu oso modu ludikoan, baina Nafarroako historia, Euskal Herriko historiak eta kontatzen ditu. Orduan, denetarik dago, esanen nuke oso
oso anitza dela eta egin daitekeela ongi pasatu, ikasi denetarik. Gazte askok esaten dute espedizioa amaitzen denean, joaten dira etxera eta askotek esaten dute, baina aspertzen naiz etxean, oso gauza gutxi egiten ditut, egunero mila gauza, oso intensoa da, goizeko 7:00 esnatu, eta orduan ibiltzen da, 6 orduz egiten da ibilbidea, dena bildu, gosaldu, ibili, gero bazkaldu, gero hasten dira ekintzak eta gauean gaudela. Eta lotara eta berriz ibili, orduan eguna oso beteta dago. Eta gero geldituko dira zer egin jakin gabe, ez? Claro, bai. Baita ere momentu lasaiak, igerilekura, hondartzara, eta baita ere deskansatzekoak eta libre, denbora eraba librea, zen horiek ere behar ditugu, ezta? Baina oso agenda beteta da, bai. Eta zuek, lantalde aldetik, zenbat pertsona ibiltzen zarete? Joaten gara guztira 140, 150 pertsona, hor nonbait. Batzuk sartuta atera egiten gara, ez? Gehiago antolakuntzakoak eta hola berba ez gara egoten hor denbora guztiz, baina beti dagoena da 10 gazteko, gutxi gora bera, hezitzaile bat egoten da, eta gero joaten dira erizain bat eta 2 mediku, edo 2 erizain eta mediku bat, olako depende urtea, gidariak baita ere, xerpa buru, badugu ja hiztegi bat, espedizioaren barnean badugu hiztegi bat, ez orduan orain beste bat erabiltza zaila egiten zait, banatzen dugu xerpak eta iziokitarrak dira gazteak, eta xerpak dira urdinak edo hezitzaileak, ez haiekin joaten direnak, talde txikietan, laguntzen eta dinamikak prestatzen, eta gara. Dirudi beste mundu bat bezala. Sortzen da horrelako herri nomada bat, ez, hilabete bat, ez, bai, eta hizkuntza propioa da dena, bai. Eta orain beraz, apuntatu nahi duen norbaitek, zer egin behar du? Orain epea zabali da joan den astetik, martxoaren 15 arte, eta orduan behar dute bidali motivazio gutuna eta lana, web horrian sartuz, badago formulario moduko bat, eta hor sartzen dira datuak, lana txertatzen da, ez baldin bada lan digital bat, orduan postaz bidali behar da, baina hor badago helbidea, eta lana bidali, eta gero egonen da aukerak eta fasea, eta aste santuan gutxi gora bera izenak emanen dira, hautatuen izenak emanen dira, eta gero ja informazioa pasatzen da, eta ara. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzun, ala besterik gabe gazteak animatu. Gazteak animatu apuntatzera, nik uste dut sekulako esperientzia dela, eta ara. Seguro baietz ni behintzat apuntatuko nintzateke. Eskerrak eman zuei gonbidatzagatik. Zuri etortzagatik. Eta ara. Mila esker eta ongi izan. Bale, zuri. Gaur platoan dugu Mikel Baztan, Noaingo ingurumenaren arduraduna da, bera? Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, bai. Zer moduz? Oso ongi. Duela gutxi Madrilen izan zinen? Bai, deitu ziguten joateko eta gure esperientzia behintzate azaltzeko, eta baita ere balio zaigu asko beste esperientzietatik ikasteko ere. Suposatzen dut zuentzat klimaren goi bilera honetan egotea izango zela pasada bat, ez? Bai, oso txikiak gara, orduan horre bezalako kumbrean egotea, eta beste hiri eta toki handiago ekin izatea ohore eta baita ere abentura. Eta esperientzia nolakoa izan zen orokorrean? Beste adibide onak baziren hor, asko ikasteko, hiri ertain eta ondietatik azaldutak, eta gurea nik uste dute azaldu zuen edo frogatu zuen baita ere toki txikietatik gauza asko egin ditzakegula, bide luze geratzen zaigu ere egiteko, baina orain arte egindakoa balio dauka eta besteentzako adibide baldin bada ongi etorria ere. Eta oso bitxia ere ikustea toki guztietatik etorritako jendeak eta enpresak eta udalak eta gobernuak oso ikusgarri, adibidez Yanomami indio batzuk
hori dantzatzen, eta hor justu egoera edo egoitze berberan, enpresa izugarria handiak bere standekin, enpresa baita ere kutsatzaileak bere marka berdea azaltzen saiatzen, ez? Kontrasteak orduan ere. Ba, izugarriak. Eta han zer egin zenuen? Aurkeztu zenuen, edo hitz egin zenuen noainen duzuen planari buruz? Bai, 2008an Noaingo udalak udal aldaketa klimatikoaren plana osatu zuen. Eta hortik aurrera, 2010an saritu da izan zen Nazio Batuetatik Dubain eta Teheranen, eta orain arte egin dugun lana azaldu genuen. Eta 4 lerro nagusiak ditu. Lehenbizikoa da efizientzia, energiaren gastua murriztea, baita ere emisioen ekoizpena murrizteko. Bigarren lerroa da energia berriztagarriak bultzatzea. Oso importantea, eta udalan egin ditugu 18 instalazio txiki eta ertainak era guzietatik. Adibidez, baitugu fotovoltaikak, termikoak, haize-errotak edo biomasa aprobetxatzeko. Hori aparte, baitugu emisioak, eta saiatzen gara nolabait xurgatzea, esaten da sumidero, ez? Orduan, saiatzen gara xurgatzea, gehienetan zuhaitzak landatzen, zuhaitzak eta zuhaizkak landatzen. Orduan, alde horretatik, nik uste dut, egin dela nahiko lana, eta lortu ditugu 40.000 zuhaitz inguru landatzea, eta horrekin sumidero efektua saiatzen egiten, ez? Eta laugarren lerro nagusia izan da parte hartze eta heziketa. Behar dugu gure adibideak eta gure esperientziak baita ere enpresei eta biztanleei nolabait ematea haien kasuetan baita ere aplikatzeko. Eta plan hau aplikatu zenutenetik aldaketa asko nabaritu dira, no hain? Izan dira, falta zaigu asko, benetan, zen konturatzen zara oraindik kutsatzen dugula eta klima aldaketari baita ere gehitzen dugu gure efektua, baina lortu dugu adibidez gure egoitzetan 25% murriztea, emisioak murriztea. Eta gure energia berriztagarrien ekoizpena handitu da eta pasatu gara instalaziorik ez izatetik 18 izatera. Orduan bidea bada eta esan dudana baita ere landaketak, 40.000 zuhaitz inguru landatzea oso importantea, eta importanteena da eskoletan eta institutuetan lortu dugula baita ere klimataketaren garrantzia zabaltzea eta etxeetan eta familietan baita ere konpromiso asko hartzea. Beraz, herritarrak inplikatu dira? Ari dira inplikatzen, baita ere falta zaigu asko, zeren bakoitzak gure bizitzan baitugu prisak eta beharrak eta estresa, eta batzutan ez gara edo ezin dugu begiratu edo aldatu gauza askotan, baina adibidez badugu programa bat klimarekin konpromezuak eta hor menu baten bidez pertsona bakoitzak nolabait markatzen du edo bereizten du aldaketako, bere bizitzan aldaketako parteak, ez? Adibidez, energiarekin edo argindarrarekin kontu zibiliko naiz, edo kotxea gutxiago erabiliko dut, edo hurbileko produktuak erosiko ditut. Bezalako ekintzekin menu batean sinatzen da eta da norberak hartzen duen konpromezua. Baita ere dago haurrentzako, txikientzako konpromezuak, eta nolabait modu horretan eguneroko bizitzan pixka bat klima aldaketaren garrantzia jartzen, ez? Eta nolatan sortu zen plan hau noainen adibidez eta ez beste tokietan edo? Bueno, orain dela, aspaldidanik izan da oso talde konprometitua. Lehen hasieran zen zonalde berdeak zaintzeko taldea, baina ikusi genuen ekologiko egiten
alde batetik osasuntsuagoak zirela zonalde berdeak, baina baita ere aurrezten genuen asko materialetan eta uraren gastuetan. Eta pentsatu genuen zergatik ez argindarrei begiratzea edo egoitzei begiratzea edo erosten ditugun materialei begiratzea. Eta udalaren indarrarekin eta laguntzarekin hasi ginen beste bideak aztertzen, eta horrela sortu zen Agenda 21 da. Agenda 21 da jasangarritasunari begira argazki bat, gaurko argazkia, eta etorkizunera begira beste nahi dugun argazkia pentsatzea edo asmatzea. Amets egitea, hala ere. Eta Agenda 21ekin ekintzak jartzen, hasi ginen puntu asko ukitzen, kutsadura, edo barazkien ekoizpena, edo mugikortasuna. Baziren gauz nolabait banandutak, ematen zuen banandutak, baina 2008an ikusi genuen klima aldaketaren arazoa nolabait biltzen zituela arazo banandu horiek, eta pentsatu genuen klima da nolabait begirada orokorra izateko gaia, eta alde horretatik jarri genuen azentua edo indarra klima aldaketaren planan, nolabait Agenda 21eko ekintzak baita ere egiten, baina baita ere globalki begiratzen. Eta ekonomikoki errentagarria izan da? Bai. Inbertsioak ere egin behar dira, baina adibidez energia berriztagarrien instalazioak edo inbertsioak berez ordaintzen dira, amortizatzen dira epe erdietan edo, adibidez 5-7 urtetan, eta hortik aurrera nolabait aurrezpenak, diru aurrezpenak, baina hasieretatik ematen dute energia berriztagarria eta da ekoizpenen murrizketa zerotik, hasieratik. Gero adibidez, zonalde berdeak ekologikoki mantentzen baditugu, aurrezten da, zeren ekologiko egitea da birpentsatzea. Zergatik dena ureztatzea, zergatik dena hainbeste aldiz moztea, zergatik ongarri kimikoak erabiltzea. Eta gutxiago mozten badugu, gutxiago ureztatzen badugu, segun ze tokietan, baina toki inguruko tokietan, ez erdiko agian, aurrezten dugu pilo. Eta baita ere noski ez da beharrezkoa kimikoki edo ongarriak bota, edo tratamenduak egin, edo herbizidak botatzea. Eta noainen badara ematzagu 24 urte ekologikoki egiten, eta zonalde berdeen kalitatea mantendu edo gehitu da. Eta orduan, zergatik ez da zabaltzen beste herrietara? Igual orain pixkat ari da... Pertsonen kasuetan bezala, baditugu gauz pilo egiteko, egunero lanez gainezka gabiltza, eta zaila da asunto honetan zentratzea eta pentsatzea nola egin dezaket. Eta hausnarketa horren bidez, gaurko argazkia egitea, zenbat ari naiz nik kutsatzen, bai pertsona, bai familia, bai enpresa, bai udalak, zenbat ari naiz kutsatzen, ze partean gara arazoaren parte bat, eta hausnarketa horren bidez ikustea edo diseinatzea nola aldugun irtenbidearen partea izatea. Orduan, zaila da, gelditzea eta pentsatzea. Baina egin behar da, zeren egoera nahiko larria denez, bai ala bai egin behar ditugu baita ere, nolabait laguntzak teknikariak egiteko, edo zein neurrian, baina teknikariak baita ere diseinatzeko transizio bidegura. Eta orain, etorkizunari begira, baduzue ideiaren bat, noainen egiteko edo aplikatzeko? Bai. Beti bezala taldeak sortzen ditu idei pilo eta politikoki baita ere onartzen dira. Orduan, ari gara orain beste hausnarketa bat egiten, nola aurreztu dezakegun gehiago. Baita ere udal teilatuetan eta eremuetan ea nola garen gai energia berriztagarri gehiago instalatzen, eta bestaldetik baita ere nola egin ditzakegun landaketa gehiago sumidero efektua
ura bultzatzeko. Eta dena ura, esperientzia edo lan horiekin baita ere populazioari berriz hartzea eta haien kasuetan, bakoitzaren kasuetan, aplikatzea. Eta adibidez, Madrilen beste herrialdetako pertsonek eta kontatutako esperientziekin, zerbait iruditu zitzaizun ona ekarri beharrekoa? Bai. Adibidez, energia berriztagarrien munduari da iraultzen, asko ari da aurreratzen eta itxaropentsua da. Baita ere, janariaren edo elikagaien ekoizpenaren munduan ari dira esperientzia oso politak sortzen, bai inguruko lana eta elikagaiak sortzeko, eta baita ere, gaur egun deitzen den ekonomia zirkularra bultzatzeko, materialak berriz aprobetxatzeko, badaude esperientzia oso aprobetxagarriak. Eta uste duzu, Espainia beste herrialdeekin konparatuta, nola ikusten duzu, konparatu beharko bazen? Segun ze gauzetan, badaude aspektu desberdin asko, orduan, adibidez, energia berriztagarriaren aldetik, badago nahiko ongi, nahiz eta izan den oso denboraldi txarra, baina lehen, orain dela urte batzuk hartu zuen abantaila. Mugikortasunen aspektuan dago oso atzeratua, eta pentsatzekoa da. Eta gero, sumidoren partetik badauka nahiko balioa haien zonalde basoekin eta bar, baina klima aldaketarekin suteak izango dira handiagoak eta maizago izango dira. Orduan, baditu nolabait itzalak eta argiak. Eta uste duzu klimaren goi bilera honek benetan zerbaitetarako balio duela? Bueno, ez dakit, badaude oztopo handiak eta dira interesa handiak, bai herriak eta baita ere enpresak ari dira frenoarekin nolabait ibiltzen. Eta alde txarra da, zeren gainean dira ekoizle handienak. Orduan alde horretatik badago oztopo oso handia eta arazo oso handia. Baina bestaldetik ikusten da herri eta beste enpresak ari dira serio hartzen, eta baita ere gizarteak ari da kontzientziatzen eta baita ere bultzatzen hasten. Eta bultzakada hura, segun nola handitzen den, izango da aukera nolabait retizente dauden herri eta enpresak mugitzeko ere. Orduan da pixka bat bi bandoren arteko. Bai, argi eta itzala ziren hor bertan, baina nik uste dut orain gaudela momentu oso importante batean, eta bakoitzak serio hartzen badu bere bizitzan zaindu behar dugula planeta guretzako eta etorriko direnentzako ere, eta gero ez bakarrik praktikan oso importantea dela, baina baita ere bozkatzeko momentuan hartzen badugu kontuan nork zaindu nahi du gure lurra edo nork ez, ja nabaritu dezake. Baina hitzez askotan denok nahi dugu, ez? Bai, baina hori programa eta politikak. Egiten diren politikak eta alde horretatik aukeratu. Nik uste dut egin dezakegu biztanleak bezala bozkatu beste opzioak, lurra zaintzeko opzioak. Beraz gure esku dagoela, ez? Esan nahi duzu. Asko zeren konsumatzaileak gara, boztanleak gara, orduan nik uste dut kontsumo alde handia dauka arazo honetan, zeren ohituratu gara oso azkar bizitzera behar ez diren gauz pilo konsumitzera eta hausnarketa handiena nik uste dut hortik etorri behar dela. Azken finean dauden emisioak eta dauden gastuak eta kutsadurak dira hainbeste gauz erosteko gauzak ekoizteko. Orduan gutxiago erosten badugu, gutxiago kutsatuko da. Ohitura aldaketa berdu. Bai. Sistema aldatu behar da erabat, zeren sistema honek pikutara bidaltzen gaitu, eta egin behar dugu
hausnarketa eta aldaketa noski zaila da, baina ez dago beste biderik. Ba, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, honen inguruan? Bueno, ba, azpimarratzea, ze importantea den udal arloan konektatzea politikoak sinestea, teknikariak lan egitea eta biztanleak lotzea edo behintzat gurekin eramatea. Zeren denon lana da, ezin dugu esan politikoek alda dezatela, edo teknikariak magia egitea, gero gure etxeetan ez badugu sinesten eta gero ez badugu konsekuentzian bozkatzen. Agian kostatu daitekela hasieran ez, baina gero merezi duela. Ba bai, eta nik uste dut nolabait berreskuratu behar dugula espezie bezala bizirik hurrengo belaunaldiak bizirik irauteko. Instinto hura galdu dugu. Gaur egun batzutan ematen zaigu berdin ze gertatuko den gure seme alabekin edo gure hurrengo belaunaldekin, eta aldatu behar da, ja. Ez pentsatzea bakarrik gugan, ez? Pentsatzea ere, zabaltzea pixkat pentsamendua. Hori da, hori da. Ba, oso ongi, mila esker, Mikel hona etortzeagatik, eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko deitzeagatik ere. Asteburuko agenda errepasatuz emango diogu amaiera saioari. Gaur, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak Baluarten kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8etan, eta sarrerek 15 eta 30 euro bitarteko prezioak dituzte. Gaur ere, Kondestableko Zibiboxean, Hartze Josean oroituz errezitaldi poetiko musikala egongo da euskaraz, Andoni Salamero, Michel Dukau eta Caroline Philipsen eskutik. Arratsaldeko 7:30 hasiko da eta sarrera librea izango da. Bihar, abenduak 14, goazen 6.0 antzerkia egongo da Lizarrako Los Llanos Zineman, eta sarrerek 11 euro balio dute. Bihar ere, arratsaldeko 6:30 El Circo de Don Nicanor antzerkia egongo da Baluarten 8 euroko sarrera ordainduta. Bihar ere, baina beranduago, gaueko 10:30 Marearen kontzertua egongo da Navarra Arenan, eta sarrerek 28 euro balio dute. Igandean, abenduaren 15ean, Atarrabiako abesbatzak kontzertua eskainiko du kulturetxean 3 euroren truke, eta 8etan hasiko da. Urtarrilaren 5 arte gainera, Nada debería fallar erakusketa dago Ziudadelan, egunero arratsaldeko 6etatik 8:30 sarrera librearekin. Eta urtarrilaren 7 arte, Gabonetako feria dago Zezen plazan ikusgai. Gainera, Baluarten Spoke Wars erakusketa dago urtarrilaren 12 arte 8 euroko sarrera ordainduta. Bueno, orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Zea Maisen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Besterik gabe, asteburu ona pasa eta hurrengora arte.